Ez dugu ezer ospatzeko, Estatu Espainolak aldarrekatzen jarraitzen duen data honetan, hispanitatearen egunean. Hispanitatea bera, ideia imperialista bat delako. Zer dute ospatzeko konkistatuak izan ziren herrietako pertsonek? Alde bakarreko ospakizuna, ez da ospakizuna. Inposizioa baizik. Zer dute ospatzeko zapalduak egoten jarraitzen duten pertsonek? Atzerritartasun legeak argi eta garbi uzten du. Konkistatuen bilobek zapalkuntza egoeran berdinean jarraitu behar dute. Hori da imperialismo espainolistak esleitzen dien lekua. Lan eskubederi gabe eta esplotazio baldintzetan. Duela 500 urte bezala. Ikustezinak, isildu araziak, baztertuak. Giza eskubideak urratuta, eskubide politikoak ere ukatuta. Duela 500 urte bezala. Espetxeak, atzerritarrentzako atxilotze zentroak, fenotipoagatik sarekadak, lan esplotazioa eta mugak. Hori da, Espainiar Estatuaren eskaintza, hispanitatearen metropolira, etortzera ausartzen direnentzat. Zer dute ospatzeko kolonizaturik jarraitzen duten herriek? Kolonialismoak bizi-bizirik dirau, naiz eta independentzia administratuak izan ziren. Kolonialismoa boterean aurkitzen dugu, ezagutzan aurkitzen dugu eta baita gizakien gorputzetan ere. Botere koloniala da izan ere, Euskal Herria nazio zapaldua izaten jarraitzea ahalbideratzen duena. Euskaldunon hizkuntza eskubideak une oro zapalduak izatea. Ideia kolonialek herri oso baten Euskal Herriaren izatea bera ukatzen dute. Kolonialismoa da gure kale eta plazetan konkistatzaileen izen eta estatuak egotea. Kolonialismoa da istorioa irabazleek kontatzea. Izan gaitezen beraz dekolonialak eta esan dezagun ez ospakizun arrotzei. Izan gaitezen dekolonialak eta esan diezaiogun ez arrazakieriari. Aske eta berdinen osaturiko Euskal Herriaren alde. Urriaren 12an ez dugu ezer ospatzeko.